Gipuzkoako batzar nagusita aurkeztean erronka, erronka berri bada. E, nere jarduna arte gazte mugimenduan eta, eta, eta kalian indet gehien bat, eta beraz hemendik aurreakoa lan berri bat izango da neretzat. Aldaketa baten aurrian ikustet e, nere burua, baina aldi berian iruditza eta aukera paregabe bat dala neretzat ere. Gazte mugimenduan inden nere jarduna azken amarrurtetan esan bezala, eta esan berradakat gazte bezala eta euskar herritar bezala gazte mugumendua dela neretzako nola eta aldaketa gauzagarri bilakatzeko indarra. Hori ezinbestekoa ezinbesteko airutze gazte mugumendua eta instituzioan arteko elkarlana. E, azken fina nik nola instituzioak ulertzei dutelako bai e, erritarren nahiak eta biharrak asetzeko tresna, tresna bezala. Eta, hortaz, instituzioa eta gazte mugumenduko zubilan hori iteko aurkezten den dere burua batik bat. Gogotxu nago, bide berri honi ekiteko, e, hau batez ere gazte ontzako, bai instituzioak eremu arroz bat edo urrun bat dialako eta eta honek ematen ditela aukera bat nola ba, eta eremu horretan eragin bat iteko. Eta zentzu hortan ere, pues, aiatuko naiz nola ba, eta freskotasuna eta izeberri berri bat ekartzen talde honei. Instituzioen gaztetasuna ezinbestekoa dela iruitzezait. Eta ez detuzte hori hola pentsatzen bakarra naizenik instituzioak normalean helduen eta gehien bat gizonen ere mudia eta hori izatetik herritar guztion izpio izatea pasaberdiala iruditza zait. Ez bakarrik handan okor deskauta honbergealako, baizik eta herritar guztion behar izanak eta nahiak nolabaiteko protagonismoa protagonismo euki eta eta erantzun bat izan berdutelako. Zentzu hortan, gazte ikuspegi bat eskainena nahi diot ekipuzkoako ehatxe bildun jardunai, nahi, Bo, izan ere, danoak egun bezala gaztiok e, egun egoera nahiko premia larria dazkalako, erantzun premia larria dazkalako. E, gure mantzipatzeko aukera, ez e, gelditzen nahi dalako, pues, batzuk asmatutako krisi horren nahi gure eskulana gerota eta dalako, eta esplotazioa pues, gerota eta areago, gero areagotzen nahi dalako. Ikaslegeanok, Madrildi jasotzeitu inposak eta erreforma inposatuak, Inposaketa hauek ez dio erantzuten ikaslien biharrai, enpresen biharrei erantzuten die, eta behin da berriz formulatzen dia horren, horren arabera. Eta aldiz lan munduan gabiltzanok, bizi prekario bateak kondenauta gaude egun, izan batetik alegorrian gaudelako gurasuan menpeko, gurasuan, gurasoai e, e, e esker bizitzen, edo izan e, lan munduan gaudelako oso egoera kaskarrenetan. Baina egoera hau ez da krisi garaikoa bakarrik, krisi garaian areagotu balin badare, Izan egaztiok nola beti izan geha bigarren maiako pertsonak. Gaztiak ez omen gauza asko, gauza asko ez omen ditugu lertzen eta heldua gehanean ulertuko omen ditugu. Gaztioi eta are emakumioi gure erabakitzeko jabetza eta eskubidea ukatu intzaigu behin da berriz. Nik nire buruan jabe izan nahet eta bide horretan iruitzezait kaliak ez ezik botere ere gure iteko garaia iritsi dela eta espero ez, ba, bueno, nire karpena zentzu hortan lagungarria izatea. Ezkerkasko.